FIC Energigune gara. Erreferentziazko ikerketa zentroa, Basque Research and Technology Alliance erakundeko kidea eta Eusko Jaurlaritzaren eta Arabako Foru Aldundiaren ekimen estrategikoa, energiaren sektoreko eskualdeko enpresa nagusien laguntzarekin. Euskal Herriaren bihotzetik gure eskualdean eragina sortuz eta mundura irekita. Etorkizuna eta jasangarritasuna gara. Energiaren teknologiak lantzen ditugu etorkizun hobe baterako. Bateriak, energiaren biltegiratze termikoa eta hidrogeno berdea. Talentua eta esperientzia gara. Maila mundialeko taldea gara. Bere esparruetan izen garrantzitsuko zientzialariak ditugu ranking ospetsuen arabera, baita etorkizun handiko talentu gazteena. Gure taldea dibertsoa, sutsua eta disiplina anitzekoa da, eta beraien ikerketa trantsizio energetikoaren etorkizunarekin konprometituta dago. Hori dela eta, FIC Energigune leku desiragarrienetako bada ikertzaileek beren ibilbide profesionala garatzeko. Zientzia eta bikaintasuna gara. Kalitate handiko ikerketarekin eta energia industriaren garapen zientifiko eta teknologikoan inpaktuzko ekarpenekin konprometituta gaude. Elkarlana eta kooperazioa gara. Euskal Herriko eta Europako ekimen nagusien protagonista gara eta horrek lider bihurtzen gaitu gure ikerketa, zientzia eta teknologia esparruetan. Berrikuntza eta gaitasunak gara. Laborategia aitzindaria gara Europan, lehen mailako soluzio teknologikoen ikerketan eta garapenean lider egiten gaituzten plataformekin, azpiegiturekin, saiakuntza eta prototipo instalazioekin. Industria eta transferentzia teknologikoa gara. Enpresen beharrei eta erronkei erantzungo dieten irtenbide erreal eta eskalagarriak eskaintzean zentratzen gara. Lankidetza estua dugu industria eragile nagusiekin, munduko energia trantsizioa azkartzeko eta energia eraginkortasuna hobetzeko irtenbideak sortzeko. Teknologiaren transferentzia eta tokiko inpaktua ere bultzatzen ditugu, balio teknologiko handiko spin-off ekosistema bat sortuz.